naiz gaur egun jarraitzen dugun sistema patriarkal eta matxista batean, eta nahi dute oraindikan horri buelta eman, egia esan definizioa oso ongi dago egina eta onartua dago ja estamentu guztietan, eta da emakume bat emakume izateagatik bakarrik jasotzen alduela indarkeria mota bat. Izan daiteke psikologikoa, fisikoa, emozionala, ekonomikoa, bai? Ere bai oso gutxi ikusten dena edo aditzen dena, baina oso importantea dena ere bai. Eta, klaro, gertatzen zergatik mantentzen da indarkeria, botere harremanak sortu direlako, gizon eta emakumeen artean, eta botere harreman hori mantentzeko, indarkeria tresna edo baliabide bat bihurtu da eta erabiltzen dutena, maila batean edo bestean. Genero indarkeria gertatzen da botere harremana, mantentzeko gizonena emakumeon gainean. Horregatik, bi alderdi hartu behar ditugu kontutan. Bata da sistema kultural, sozial eta patriarkala, eta bestea da bikote harreman barnean gertatuko dena, Lehenengoaz ari baldin bagara, ikusi behar dugu lehenengo nola gizartean ematen den, Adibidez, egiten diren justifikazioak gizonengan, eske gizonak oso bere pertsonalitatean doa hori, ezin ditu bere inpultsoak kontrolatu eta horrelakoak. Emakumearengan diskurtsoa erruduntasunetik datorez, lehenengo manipulazioa jasotzen ditugu. Zergatik egoten da harreman horretan horren gaizki tratatzen baldin badu. Ez dugu ulertzen zer gertatzen den hor barruan, Edo berak ere bere ateratzen du, esaten dutenean. Hor hasten garaia berdintzen, askotan egiten dugun beste gauza bat. Gizon batek oihukatzen badu eta emakumeak ere erantzuten baldin badio, berdina dela esaten dugu, eta esaten dugu harreman toxiko bat dela. Eta ezin da gauza bera izan, zuk fizikoki baldin badukazu desbentaja bat, berak gehiago oihukatzen badu, zure integritate fizikoa arriskuan dago, berea ez, orduan, hor buruak edo gure buruak jasotzen duena ez da berdina, pertzepzioa ez da berdina berarendako edo emakumearendako, orduan ezin ditugu berdindu, Hotera asko egiten duguna. Mutilak kontrolatzen dio telefonoa eta neskak momenturen batean egiten baldin badu, orduan jazta, naiz eta tamainan desberdina izan edo garrantzian egingo duguna da berdindu eta orduan pasatzen gara indarkeria dagoen harreman batetik harreman toxiko batera, Eta igual kontzeptu hori hausten hasi behar gara oso arriskutsua delako. Gero dago ere bai kultura kapitalarena, Klaro, hor ere bai jerarkia bat dago gure sisteman eta matxismoa horren nolabait bermatzen du ere hori gertatzea, Horregatik goiko postuetan edo postu hobeagoetan gizonak daude eta emakumezkoak daude postu txikiagoetan. Hori da bretxa salarial esaten dena, Klaro, hor ere geratzen gara vulnerable, Gaur egonez emakume batekin eta esantzen ez didan. Klaro, esken nire arrebak dauka harreman hau bere bikotearekin, baina ez dauka inolako gaitasun pertsonalik, ekonomikorik, ez da bestelakorik, harreman hortatik ateratzeko bere seme-alabekin. Ez daukalako lanbide bat, ez daukalako ikasketa batzuk, hori ere hasieratik gertatu izan zelako, errepresio hori bikotearen barnean, eta azkenean, bukatzen duzu egoera batean bikotean, ezintzarena atera, Sozialki adibidez, gogoratzen dut orain dela urte gutxi batzuk, hemengo Nafarroako enpresari batek esan zuela, nire lantegian, postu berean bai gizonek, bai emakumeek irabazten dute diru berdina, falta zena, hori legeak esaten du gainera. Claro, galdera da, zenbat pertsona edo zenbat gizon daude postu batean eta zenbat daude bestean. Inkluso ziur nago, segun ze postu den, bakarrik emakumeak daudela, garbiketa adibidez, edo katean, enpresa horretan emakume asko dago, baina gero zein da hor gerentea edo zein da hor informazioa eta antolakuntza manejatzen duena, gizon bat. Orduan, klaro, da diskurtso bat difusoa, diluitu egiten du horren garrantzia,
eta orduan sartzen gara hor meritokrazian, ez? Emakumea ez dago hor, nahi ez duelako, ez delako nahi beste esfortzatzen, ez? Eta orduan hori ez da egia. Eta horretaz, feminismoak asko hitz egin du, ez? Kristalesko teilatu edo hortaz, ez delako egia, ez? Emakumeok ez ditugu aukera berdinak, gauza berdinak egiteko. Eta hori oraindik naiz eta eztabaidan jarri nahi izan, demostratua dago modu desberdinetan gainera. Hori da alde batetik, ez? Gero zer gertatzen da, hori da kontekstua. Orduan bikotearen barnean indarkeriaren zikloaz, ez hitz egin beharko genuke. Zer da indarkeriaren zikloa? Bueno, hiru fase importante desberdintzen dira. Lehenengoa da egoera bat, ez? Hasten da egoera bat martxan, eta orduan tentsioa hasten da. Tentsioa hori da lehenengo fasea. Gizona berotzen hasten da, gauza gertatzen hasten dira, eta neska urduritzen hasten da, ez? Aldez aurretiko antsiedadea deitzen dena sortzen hasten da, eta emakumea, hasiko da ikusten zer gertatzen den, eta okerrena ez gertatzeko, zenbait gauza egingo ditu, normalean, esan dugun adibidez sexu harremanak eduki, edo gizonak eskatzen diona egin, eta zer gertatzen da? Zikloaren indarkeria sumisioa sortzeko teknika bat dela, orduan. Naiz eta nik zuk nahi duzun guztia egin, azkenean indarkeria eragingo dut zuregan. Orduan, tentsio egoera hori maksimora heltzen denean gizonak eztanda egiten du. Jokatzen aldu, edo la ley de hielo deitzen dena, ez? Eta da, ez dizut kasurik egiten, ebitatzen zaitut, ez dizut erantzuten, oso hotz nago, efektiboki ere bai, eta hori gizonaren dako bukatzen denean, erabakitzen duenean hori bukatu dela, orduan badator barkamena. Barkatu, ez nuen hori egin nahi, pasatu egin naiz, ez du nire burua kontrolatzen, asko maite zaitut, badakizu ni ez naizela horrelakoa, eta eztei bidaia deitzen diogun hirugarren fasea etortzen da. Hor dena ongi dago, bare dago, maitasuna berriro sortzen da. Eta klar, ulertu behar duguna da, harreman hori mantentzen duena egoera hori dela, bai, eztei bidaia deitzen duguna, ez tentsioa edo indarkeria. Zer gertatzen da denborarekin? Zikloa gero eta motzagoa dela, emakumea gero eta urduriago dagoela, horregatik askotan entzuten dituzu esaten. Nik entzuten nuen ja nola sartzen zuen giltzatean eta ja urduri nengoen, adibidez. Edo banekien tardatzen banuela etxera heltzen ez dakizen bat denbora, korrika joaten nintzen, ze banekien gertatuko zela ez dakize errez, ja. Badaukago inkluso patroi bat, ikasia eta emakumeak moldatu egiten dira ere ziklo horretara. Horregatik mantentzen da denboran zehar indarkeria harremanetan eta horren harreman luzeetan, ez? Orain dela gutxi irakurri nuen artikulu bat, ez dut datuak ongi gogoratzen, baina esaten zuen emakume helduen artean, heldutzat uste dut hartzen zuela 62 urtetik aurrera, banatze prozesuak asko igo egin direla, klaro. Lotura guztiak, semeak, ekonomikoak eta bar, bukatu direnean, orduan hasten dira orain emakume horiek gehiago banatzen, ez? Ikusten dugu harremana urteetan eta urteetan mantentzen aldela eta bukatzen dela arrazoi pragmatiko batengatik eta ez afektibo batengatik. Ondorio anitzak aurkitzen ditugu, ez? Pertsona hauengan, emakume hauengan, alde batetik daude emozionala, antsiedade maila handia, errua, lotxa sentitzen dute hori bizi izanagatik, beldurra, haserrealdiak, oso reaktibak egoten dira, inkluso disoziatua, ez? Disoziatua da errealitatearekin oso ongi konektatzen ez dutenak, ez? Kognitiboak izan dira, kontzientzia eta memoriarekin harremana dutenak, ez? Ez ditut garaiak ongi gogoratzen, edo hutsuneak ditut nire memorian, hori ere gertatzen da, psikologikoak ere bai, etxearekin harremana dutenak, depresioa eta traumarekin harremandutakoak dira OMS-etik onartuenak daudenak, oso orokorrak direlako eta oso anitzak egoera honetan, eta beste batzuk
batez ere gaztediaren aurrean eta artean eta helduaroan ere bai, baina gazteen artean asko elikadurarekin harremana dutenak, batez ere anorexiarekin gehiago eta bulimiarekin, eta besteak dira kontsumoekin, ez? Gainera harreman batzuetan indarkeriaz gain kontsumoak daude, agian neskak ez zituen eta egoera horretan hasten da, eta bukatzen du askotan oso gaizki, ez? Bakarrik harremanagatik, baizik horrek guztiak ekarri dion galera pertsonalagatik. Beste batzuk dira sexualak, ez? Zenbatetan ikusten dugu oso gazte bizi izan dituztela indarkeria sexualak, eta gero sexualitate hori garatzeko garaia etortzen denean arazo handiak dituztenak edo helduagoak direnak, bortxaketak eta bar gertatzen direnean, ez? Inpakto psikologiko horrek baduka eragina ere gorputzean. Ekonomikoak, emakume asko ateratzen dira oso gaizki horrelako harremanetatik, batez ere zorrak baldin badaude, edo ezer gabe ateratzen dira nahiago dutelako hortik atera eta ezerrez eskatu, ez? Nik moldatuko naiz, baina mesedez utzipakean, ez? Hau oso diskurtso orokorra da, eta orduan galera ekonomiko handiak daude horregatik. Eta pertsonalak, ez? Autoestima, ikasketak suspenditzea ere bai, nire lehengusina dago mutil batekin eta berarekin dagoenetik suspenditu du guztia horrelakoak, ez? Lanetik botatzea, ez? Hori ere gertatzen da, ze ez noa lanera liskarra izan dudalako eta geratu behar izan naiz berarekin hizketan eta edo beste batzuk, adibidez, nire lanera etortzen da eta jendearekin hitz egiten du eta nire nagusiak lanetik botan hau, horrelako gauzak, ez? Oso galera pertsonala handiak izaten alditugu. Eta gero sozialak, ez? Isolamendua batez era familiarekiko eta lagunekiko askotan sortzen den isolamendu oso zurruna, eta gero, klaro, zure maiteek dituzun pertsona horietara, ez? Hurbiltzea zailtasun gehiago dauka, klaro. Lehenengo esan behar dugu, baliabideak daudela instituzionetatik Nafarroan behintzat, eta estatu mailan ere bai, legeak horrela diolako, baliabideak daude, badago biktimen arretarako bulegoa, eta beste batzuk, beste biktimen arretarako beste bulego batzuk, herrietaraino heltzen da, gaur egun behintzat Nafarroan eskuragarri dago, eta nahiko erraza da horietara jotzea. Sartzen baldin bagara tratamenduan, jartzen dugu fokoa beti biktimarengan, eta oso ongi dago, ze biktima horiek normalean minduta ateratzen dira egoera horrietatik, baina nahi nuke hitz egitea ere bai bukaeran, ez, erasotzaileekiko ere badaudela tratamenduak, eta judizialki askotan behartzen direla pertsona hauek tratamendu horiek eukitzera, eta, denborarekin ikusi dela nolabaiteko eragin positibo batzuk izaten ari direla pertsona hauengan, gizon hauengan. Orduan, emakumeaz ari baldin bagara, zer jorratu behar dugu tratamenduan? Patroiak, ez? Patroiak ikusten ikastea, ereduak, zikloa, ez? Indarkeriaren zikloa identifikatzea, zein den, bere baliabideak indartu eta beste batzuetaz hornitzea, adibidez gaitasun daukat, nire emozioak regulatzeko, nire egoera psikologikoa regulatzeko eta hemendik ongi ateratzeko. Gero espezifikoa, ez? Baldin badago garatuta nahasmenduren bat antxearekin edo traumarekin harremanduta dagoena, terapia espezifikoa egitea. Eta askotan prozesu judizialak daude, horre ere askotan emakumeak galduta ikusten dira, eta instituzioengana ere jo daiteke laguntza bat egoteko, ez, prozesu horretan guztian. Gizonetaz ari baldin bagara, hitz egin beharko genuke ia gauza berdinetaz, patroietaz, maskulinitateaz, ez, eta dudan jarri, gaur eguneko maskulinitatea egokia den eta sanoa den, indarkeriaren erabiliela inbalidatzea, ze validazioa handia dago, eta oso naturalizatua, ez? Aurreritzi guzti horiek apurtzea. Emakumearekiko ideia irrazionalak eta gizonarekiko, bai? Ez da eskubideen ideia horiek ere dudan jartzea ikustarazteko berdintasun horrek onura gehiago ekartzen dituela gizartearekiko.
Claro, guk profesionalak bezala, agian erabiltzen ditugun hitzak teknikoagoak dira eta bar, baina gero egunerokoan hori identifikatzen aldugu denok. Bata izango litzateke kontrola, kontzeptu hori. Asko beti galdetzen baldin badit edo beti jakin behar baldin badu non nagoen, norekin nagoen, telefonoa begiratzen baldin badit, klabeak ikusten baldin dizkit, inkluso batzutan telefonoak klonatu egiten dituzte, gaur egun dauden baliabideekin, eta estremoenetako bat ere izan daiteke adibidez, deitzea eta bideo deia batetik konprobatzeko non zauden, egia ote den zu hor zaudela, horrela jantzita, eta gainera kuestionatu egingo dizu batzutan, eta zergatik jarri duzu arropa hori, edo zergatik geratu zara hor, edo bide hortatik ezin zara horrela beste toki horretara joan, Kontrolaren kontua, ikusi dugunez ere lehen datuetan, oso normalizatua dago, oso naturalizatua, eta oso kaltegarria da, antsiedade izugarria sortzen duelako emakumearengan. Jeloskortasuna, gainera askotan bakarrik harremantzen dugu sexuarekin, baina ez da horrela. Jeloskortasuna izan daiteke beste mutilekiko, lagunekiko, familiarekiko, azkenean ondorioa isolamendu soziala delako, eta askotan helburu hori sartzea ideia horiek, eta horrela ni ezin naiz beste pertsonekin egon, bestela gero liskarra izango dudalako, Deskalifikazioak, hau ere oso ohikoa da, eta ere estadistika horretan lehenengoa zen, Iseka egitea, humilazioak, dena gaizki egiten duzula esatea, beti akatsak ateratzea, eta horrelakoak, zer zuk aldatu duzun, ikasketak egiten dituzunak ez dira hain garrantzitsuak, zure taldeak partidua irabazi izanak ez dauka horren beste meritorik, bestea oso txarra zelako, horrela, agian ez dira mezu horren zuzenak, ez dago irainik, hola zuzenean, baina autoestimaren dako oso kaltegarriak dira, Asolagabekeria afektiboa. Nik askotan entzuten dut, bera oso hotza da pertsona bezala, eta oso hotza da, baina gero nahi du berak ere afektibitatea jaso orduan. Badaki hori egiten, gu prestatuta gaude afektibitatea jasotzeko eta emateko, eta justifikatzen dugu askotan ere bai bere iraganarekin, haurtzaroarekin, planteatu beharrean, zerbait normala bezala, planteatu behar dugu arazo bat bezala, eta agian konpontzeko fokoa ere mutilarengan jarri behar dela, eta hori nola garatuko duen, nola handuko duen, ardura afektiboa, oso kontzeptu berria da, eta oso polita iruditzen zaidana, sortzeko, eta lortzeko. Badago ere bai, sexuarekin, beti irudikatzen dugu bortxaketa, beti da, ezagutzen ez dugun pertsona bat, eta edozein tokitan bortxatzen gaituena, normalean gauean, eta horrelakoak, Baina indarkeria mota hau gehiengoa bikote harremanetan gertatzen da, edo familia bardeanean, laguntartean, eta bar. Errazagoa delako, oso zaila da pertsona bat kaletik bortxatzea zu. Eta askotan izaten da gainera presioagatik, horregatik ez da horren beste salatzen. Eta horregatik hausnarketa gehiago egiten duzunean emakume batekin, entzuten dituzu horrelakoak, liskarra ez izatearren, gauzako beto egoteko eta gauzak konpontzeko, edo bera isiltzeko, edo bera pozik egoteko, horrelakoak, orduan zuketzen nuen sexu harremanik euki nahi, bakarrik izan dituzu ondorio positibo bat izateko bestearen dako, eta zuretzat. Manipulazioa dago ere bai, hau ere oso normala da, eta hori erruarekin egiten da, errudun sentiarazten zaitu, biktima toki batean jartzen da normalean, eta gainera, sartzen zara segurazki nahi ez duzun toki batean, egin nahi ez duzun zerbaitetan, eta gainera gaizki sentituz, Indarkeria justifikatzea. Ikusten baldin badugu, agian zuk esaten dizula pertsona bati, baina hau igual ez da oso normala, eta justifikazio oso luzea eta oso sakona egiten du, igual jokabide oso simple baten dako, hori igual galdetu behar diego gure burari, zer dago horren atzetik. Zergatik justifikatu behar dut horren beste bere jokabidea, bere erantzuna, gaizki baldin badago, gaizki dago, eta jazta ez dauka gehiagorik, Giroan, giroarekin ere edo gure giroa manipulatzen aldu nola soinu
haundiak eginez, oihuarekin, kolpeak emanez, gauzak botaz, horrek asko larritzen gaitu, bai, gure burua prestatuta dago, horren aurrean erantzuteko eta antsidadea sortzeko, ez? Orduan dia gure egoera emozionala egoera horretan aldatu egiten da, eta gure erantzuteko gaitasuna txikitu egiten da nolabait. Indarkeria fisikoa, normalean gainera ikusten dugu, ubeldurekin edo harremantzen dugu, baina askoz ere gehiago daude. Ohikoena bultzatzea da, bultzatzea eta hartzea, ez? Hola oso fuerte hartzen zaituzte, mina sentitzen duzu, baina gero ez duzu inolako markarik, ez? Eta gainera erantzuna izaten da oso esageratua zara, ez? Ez da horren besterako izan, edo barkatu ez dut nire indarra kontrolatzen, ez? Beste diskurtso bat. Eta aurkitzen ditugu ere beste batzuk uste baino ohikoagoak direnak eta kalean entzuten ez direnak eta dira erredurak, bai? Askotan zigarroekin eta erretzen dituzte. Eta bukatzeko ekonomikoa, ez? Indarkeria ekonomikoa. Klaro, orain arte indarkeria ekonomikoa ulertzen zen bakarrik ni bere menpe nengoela, ez? Emakumeok ez genuen lanik egiten edo oso lan kaskarrak genituen, lan kaskarrak edo soldata kaskarrak, ez gehiago. Eta bere menpe gauden, baina gaur egun emakumeok aurrera egin dugu eta gure diru sarrerak ditugu ere bai. Eta orduan zer gertatzen da, igual gure diruaz bizi direla, ez? Eta haiek gordetzen dute bere soldata haiendako eta gurea da denendako, edo bere gauzetan gastatzen du beharrez direnak, beharrezkoak ez direnak, eta gero ez dago argia, ura edo alokairua ordaintzeko dirurik, hori ere indarkeria ekonomikoa da, eta mahai gainen jarri behar da geroz eta jendeak informazio gehiago eukitzeko eta identifikatzeko ere bai. Badago web horri bat, eta edozeinek ikusi dezake, estatukoa da, eta han urtero jartzen dituzte, uste dut dela 2015-etik aurrera, zehazki, urtero jartzen dituzte zenbat pertsonek, emakumek jarri duten salaketa bat, zenbat erailketa egon diren, datu guztiak jartzen dira hor, eta urtez urte ikusten dugu salaketa maila igotzen ari direla, eta gaur egun, 2022an, datu horien arabera, estatu mailan 192.000 salaketa baino gehiago egon dira, eta Nafarroan 2.352 baino gehiago. Buruan daukat gainera 2015ean 1.800 inguru izan zirela orduan. 5 urtetan igo dira 500, hau da, eren bat gehiago bakarrik 5 urtetan. Gero, beste datu importante bat da, gazteriaren inguruan ari ganenez gainera, ez? Emakume gazteak eraildakoak 124 direla, bai? Gazte moduan, gaztetzat hartzen dira 30 urte baino gutxiago dutenek. Laurden bat daukate 14-16 urte eta 30 urte tartean bakarrik, beste oso grosoa handia da, oso tarte txikian. Beste datu bat, 2019an egin zen oso ikerketa sakona, ez bakarrik salaketen inguruan eta baizik kalean eta ikusteko zeintzen errealitatea gero indarkeriaren barnean zeuden mota desberdinen artean zeintzen gehien agertzen dena edo, eta ikusi zen adibidez, 16 eta 24 urte bitartean, 171ak esaten duela, sufritu duela nolabaiteko genero indarkeria. Eta 25etik 34ra, 168ak orduan. Esaten ari gara, 16etik 35era, 170 inguru emakumek, pariratu izan dutela nolabaiteko indarkeria. Inkesta horren arabera ere gazteen artean, esaten du 116ak jaso dituela irainak edo isekak. Eta hori da, portzentaiarik altuena, indarkeria moten artean, zein da gehien jaso dena. Klaro, oso datu adierazgarri bat dago ere eta da, mutilen artean, erasoa egin dutenen artean, bakarrik 6ak esan duela, hau da. Emakumeek esaten dute, neska hauek 16ak jaso dutela, baina gizonek bakarrik 6 eragin dutela, admititzen dutela. Eta hori gertatzen da adibidez ere mugikorraren kontrolarekin, hori dago ere oso normalizatua eta da bigarrena, ez? Bigarren datu importanteena. 13ak esaten du mutil lagunak bere telefonoa kontrolatzen zuela,
eta mutilen artean esaten dute 5,8, 6ak kontrolatzen zutela. Orduan, bueno, diferentzia hori ikustea beti edo ez da bakarrik agian admititzeagatik edo ez, agian, pertzeptzioa ere da ez, edo ze integratua dagoen bestea kontrolatzea eta ez konturatzea hori egiten ari garenik ere. Eta, pasatzeaz ez, pixka bat mailaz eta sexu indarkeriaz ari garenean, nesken 10% esaten du bai gazteen artean, gazteak dira 16 eta 25 arte horretan, 10% baino gehiago jaso duela presioa gutxienez sexu harremanak izateko. Gure inguruan begiratzen badugu 10% asko da, oso maila handia daukagu hor. Gizonen artean aldiz, bakarrik 3% esaten du, hori egin duela noizbait. Ongi dago eukitzea ez, datu global horiek, eta ikustea ere bai zeintzuk diren ematen diren eraso handienak, ez, direla irainak eta isekak, direla kontrola, eta oso datu adierazgarria dagoela ere bai sexu indarkeriaren inguruan. Zehatza baino, egia da daudela profil desberdinak eta oso ikasia dagoela, eta erasotzailetaz ari garenean psikologiatik bai daudela kontzeptu batzuk gutxienez edo eredu batzuk betetzen direnak horrelako perfiletan. Esan behar dugu ere bai, askotan harremantzen dugula erasotzaile bat eta patologia, eta oso gutxitan bat datozela, normalean ez dute inolako patologiarik. Eta oso patologia latzak baldin badira, beste gauza batetaz ari garaela. Orduan, 3 elementu jarriko genituzke mahai gainean, ez? Bata da alderdi kognitiboa, bere pentsatzeko modua edo, gaitasunak, bizitzan zehar dituenak edo garatu dituenak, eta psikopatologia. Kognitiboaz ari garenean, elementu amankomuna eta orokorrena da, emakumearekiko dauzkaten ideia irrazionalak, batez ere, emakumea azpitik jarriz eta emakumeok dauzkagun behar batzuk bete behar ditugula haien desioak edo haien beharrak betetzeko, ez? Badago ere beste bat, eta da zurruntasuna. Oso eredu kognitibo zurruna izaten dute, asko kostatzen zaie bere pentsamendutik ateratzea, eta besteen arrazoiak eta lehenengo entzun, eta gero ulertu edo balidatzea, ez? Normalean beti arrazoia izaten dutelako. Impultsibitateaz ari garenean, ze oso kontzeptu erabilia da eta kontua handiz erabili behar da, ze askotan justifikatu egiten da, esanez gizona oso impultsiboa dela. Baina normalean impultsibitate hori bakarrik emakumeengan ematen da, horregatik esaten dugu bere ideia irrazionalitatik datorrela eta ez horren beste zerbait barneko zerbaitengatik. Gaitasunetaz ari garenean, ez gareari gaitasun kognitiboetaz ari gara garatu dituen gaitasunetaz hizketan, komunikatzeko ze gaitasun dituen, bere harreman sozialetan nola mugitzen den, arazoak konpontzeko, malgua den, malgutasuna daukan, baliabideak dituen edo oso murritzak diren. Klaro, hori harremantzeko orduan eta akordio batera iristeko orduan edo bestea ulertzeko momentuan zailtasuna handiak sortuko ditu, eta klaro, baldin badago ideia bat eta da nik nire nahia betetzeko edo arrazoia ukitzeko edo nik nahi dudana lortzeko indarkeria erabiltzen ahal baldin badut, azkenean egingo dut, ez, hori. Eta azkena dago alderdi psikopatologikoa, ez, bai egia da, badaudela perfil batzuk, adibidez narzisista ditzen duguna, psikopatikoa esaten dioguna, antisoziala edo obsesibo-konpultsiboak ere bai, beste alor batean daudela, baina ere bai zurruntasunaz eta ari direnak, askotan agertzen direla. Horrek ez du esan nahi kontzientziarik ez duenik, baina bai, hor oinarri bat dagoela, eta horrela funtzionatzeko ohitura dutela. Gero badaude beste batzuk, ez beste psikopatologia batzuk, agian esaten aldugu gaitasun kognitiboak basuagoak dituenak edo badituenak ere bai pentsamendu psikotikoak eta baina hori ja beste gauza bat da. Orduan, hor genero indarkeriaz agian ez ginateke hitz egiten ariko. Hor ikusi behar da ongi, egindako jokabidea bere patologiagatik den, edo patologia bat eukitzeak eta matxista izatea ez da inkompatible ere bai. Egia esan, gehienetan konturatzen gara.
baina ezin dugu ezer egin, eta orduan egiten duguna da indarkeria sistema horretara moldatu bizirauteko. Asko hortik ateratzea lortzen dute, eta beste batzuk ez. Zer egiten du konturatzeko zailtasunak eukitzeak? Bi gauza, ez? Bata da tolerantziarako gaitasuna, daukagun gaitasuna handia, eta bestea da ezintasun ikasia, ez? Zer da tolerantzia? Gure burua ohitutzen joaten da, ez? Naiz eta egoera desatsegina izan, gure burua gerota hobeto moldatzen da egoera berriari, pixkanaka egiten baldin bada. Erabiltzen dugu metafora bat, ez? Eta da igelarena. Sartzen baduzu igel bat pitxer batean, urez beterikoa, eta zu ematen badiozu, igela egongo da hor igerian, eta ez du ezer egingo. Pixkanaka beroa joango da igotzen eta igotzen, baina egongo da gustora bere gorputza moldatzen ari delako temperatura horretara, ez? Zer gertatzen da irakiten hasten denean? Igelak ezin duela ezer egin. Eta hori da indarkerian gertatzen dena, ez? Pixkanaka ohitutzen gara, gero eta tolerantzia gehiago daukagu, irainak jasotzeko, mehatxuak, manipulazioak, inkluso indarkeria sexuala, ez? Geroz eta gehiago jasaten ahal dugu gure burua moldatu egiten delako. Eta konturatzen garenerako arriskuan egoten gara, arrisku fisikoan batez ere esaten dugu, ze arrisku psikologikoa hasieratik dago. Hori da bat, eta bestea da ezintasun ikasia, ez? Zer da ezintasun ikasia? Bai kulturalki, esan digutelako askotan emakumeok ez daukagula gaitasunik arazoi aurre egiteko, guk bakarrik ezin diogula bizitzari aurre egin, ez daukagula gaitasunik lan egiteko edo horrelakoak, hori alde batetik. Eta bestetik, harreman barnean, indarkeriaren zikloa behin eta berrez errepikatzen denez, azkenean gure buruak ikasten duena da, naiz eta nik gauza bat egin edo bestea, azkenean ondorioa txarra da. Orduan, nik ez daukat gaitasunik ere honi aurre egiteko edo egoera aldatzeko. Hau da ezintasun ikasia, ez? Eta erabiltzen dugu elefantearen metafora. Elefante txiki bat, ipuin bat, ez? Bazegoen elefante txiki bat, zirkoan, eta jarri zioten soka txiki bat, estaka batekin lotua, ez? Eta orduan txikia zenez ezin zen hortik mugitu. Handitzen joan ahala, estaka berria jartzen zioten eta soka berdina. Ez zuten eratera behar, zeberak uste zuen estaka horri lotuta ja ezin zela hortik mugitu, ez? Orduan hori da gertatzen zaiguna ere emakumeoi, ez? Horregatik, mugitzen baldin bagara, askotan esaten dute, eta ez nuen ulertzen zergatik bapatean indarkeria igotzen zen. Mugitu zarelako, ez? Nik esaten zu zaude baldosa honen barruan, eta hor barruan zauden bitartean ongi zaude, eta moldatuta indarkeria horretan ongi mugitzen zara, baina hortik ateratzen zarenean, indarkeria handitu egingo da. Eta hori pasatzen denez, gure buruak hori gainditzeko gaitasuna daukanez, ja integratu dut eta tolerantzia gehiago daukat, orduan indarkeria ere igo egiten da. Lehenik nik esango nuke babesa, ez? Bilatzea, familian, lagun artean, askotan etortzen dira, ez daukat lagunik ez ditudalako ez dakiz noiztik deitzen. Gero sorpresa handiak eramaten dituztez, deitzen dituztenean eta erantzun positibo bat dagoelako, ez? Inguruak normalean badakielako zerbait gertatzen dela harreman horretan. Gertokeo pertsonei kontatu zure egoera, babesa bilatu, pentsamendu irrazionalei buelta ematen saiatu batez ere erreduntasunarekin harremana dutenak, ez? Klaro, bera biktima baldin bada eta ni baldin naiz hori eragiten duena, nik konpondu behar dut hori eta orduan harremanean mantentzen naiz, ez? Orduan, argi eukitzea, ez. Emozioak, beste urrengo pausoa izango litzateke, bai erreduntasuna eta beste batzuk antsiedadea eta bar manejatzen ikasi. Claro, sozialki esaten dute, egoera horretan baldin bazaude salatu. Hori gerta daiteke, baina normalean salaketak oso egoera estremoan gertatzen dira. Baina ez gara konturatzen egoera horretan gaudenik egoera estremora heldu gabe. Aldendik ere ikusten dugu, orduan, naiz harremana utzi edo ez, babesa eta baliabideak hartzen hastea oso ongi dago. Banatzeko gaitasuna daukazunean, horrek asko lagunduko duelako, ez? Hurrengoa izango litzateke, tratamendua bilatu behar baldin badut. Ikusten baldin badut ezin dudala gainditu, harremana uzteko ezintasuna handia daukadala, orduan, profesional batengana joatea eta hortan aditua den pertsona batengana jotzea,
lagunduko du asko, ez, pertsona hori. Eta gero, bueno, badago salaketaren aukera, salaketa judiziala, eta askotan oso konstruktiboa izan daiteke emakumearen dako, beste batzutan ere oso destruktiboa, ez? Claro, ze epaitegietan, gauza bada jartzen ditugu, irakurri ditugu lehen zenbat salaketa jartzen diren, ez dugu begiratu zenbat joaten diren aurrera, ez? Eta portzentaia ez da oso handia, egia esan da txikia. Aurrera joaten direnak eta kondenatuak izaten diren gizonak, ez? Eta gero, ez baldin badugu inor, ez? Konfidantzarik, ez lagunik, ez familian eta bar, rekurso instituzionalak, ez? Bilatzen ditugu gazteen artean, institutoko irakasle eta orientatzaileak. Gero hitz egingo dugu, baina badago datu bat esaten duena gazteek ez dutela eskola errekurso bat bezala ikusten, edo oso gutxik, ez? Orduan, hori indartu behar dugu hori, ze azkenean egunero dauden toki bat da, eta konfiantzazko binkuloak eraikitzeko erraztasun handia izanen dute. 016 anonimoa dela, deitu, informatu, ze baliabide ditut nire herrian, nire hirian, gazteen etxean adibidez teknikaria edo hezitzailea, nor dago hortik, jo dezaket horrengana, eta bar. Eta azkenengo pausua izango litzatekez, hiru kontzeptu erabiltzen ditugu, lehenengo biktima, gero bizitzen dena, superviviente edo esaten dena, eta azkenean ja bibiente, edo bizitza normalizatua duena. Orduan azken helburua hori izango litzateke, zure bizitza berreskuratu eta zure proiektu vitala garatu noski. Normalean egoera identifikatzen dugunean ateratzen zaiguna da jengana joan edo emakumearen gana joan eta harreman hortatik ateratzea eskatzea, ez? Horrek normalean oso efektu gutxi izaten du, edo izan dezakeena gainera izaten da elkarrizketa bukatu nahi izatea, ukatzea, justifikatzea, normalen ez dauka oso erantzun positiborik, orduan igual hobe da beste toki batetik ikastea eta galdetzea zer moduz zaude, zer moduz daude gauzak, eta pizkanaka ikustea bien artean konturatzen alden zegoeratan dagoen. Naiz eta jakin zegoeratan dagoen zere hori askotan gertatzen da, agian ez du hortik atera nahi. Eta guk nolabait onartu behar dugu zergatik, ez dagolako beste remediorik, ez baldin badu hortik atera nahi, guk ezin dugulako behartu. Orduan zer egiten aldugu, naiz eta asko frustratu edo aserratu edo impotentzia sentitu, orduan galdetu behar dioguna da, orduan zer behar duzu, nigandik zerbait behar duzu, eta presentzia hori, ez, mantentzea. Askotan etortzen dira gazteak galdetzen, lagun bat daukat eta mutilarekin hasi da eta jaz da gurekin ibiltzen eta badakigu kontrolatzen duela eta oso kontziente dira gaur egun gazteak. Eta nik esaten dut, naiz eta bera ez erantzun edo naiz eta bera oso ausente egon, zu noiz behinka bidali jozu mezua, klasean gelditu jozu edo instituto barnean gelditu eta galdetu, presentzia hori mantendu, ez? Eta horrela berak noizbait jo nahi baldin badu errazagoa izanen da. Hori aplikatzen aldugu edo zein egoeratan. Bestea da, ikusten baldin badugu egoera oso larria dela, legeak berez derrigortzen gaitu salatzera. Eta horregatik, geroz eta gehiago ikusten dira horrelako deiak, ez? Larrialdietara edo poliziari esanez, goiko etxean bizi direnak gertatzen da ez daki zer, edo tal. Salatu dezakegu ere bai, beste pertsona batek pairantzen ari duena genero indarkeriaren barnean, klaro. Horrek ez du bermatzen banaketa, ez du bermatzen prozesu judiziala aurrera eramatea, zailtasun handiak daude hor, eta nik uste instituzioetatik hobetu beharreko zerbait dela. Baina, ardura soziala izan behar dugula, nik indartuko nuke hortik. Baude batzuk ez, asko daude, eta nik esango dituzke importantenak direla. Genero indarkeria bakarrik pertsona egoera sozioekonomiko kaskarra dutenen artean gertatzen dela, eta hori ez da horrela, estatistikek argi utzi dute. Beste bat da, kanpotarrak direnak eragiten dutela indarkeria mota hau, eta hori ere ikusia dago ezetz. Egia da, salaketen inguruan ari baldin bagara,
hemen Espainian 15% da migratzaile kopurua. Daukaguna, ez? Jasotzen duguna. Eta egia da, salaketen artean 50% migratzailea direla. Baina, hori igual hartu ere kontutan beste gauza batzuk, ez? Zeinek salatzen duenak ere zer rekurso dituen, pertsonalak, familiarrak, beste zenbait kontzeptu ere hartu behar direla edo beste zenbait faktore hartu behar direla kontutan analisi egokia egiteko. Orduan bai egia da, agian kultura batzuetan gehiago emango dela, hemen baino, baina ezin dugula esan hori, ezin dugu erabili hori diskurso baten moduan, ez? Hemen ere gertatzen da, eta jazta. Zer egiten dugun azkenean da justifikatu, ez? Edo hemen gertatzen dena txikiagotu, batez ere hori. Gero, gizonek horrela jokatzen dutela, oso haurtzaro txarra izan dutelako, traumatikoa, edo ez dagoelako ongi, edo ezin duelako bere burua kontrolatu gizona delako, hori ez da egia, eta ere ikerketek esaten digute, hori ez dela horrela. De hecho, haurtzaro oso traumatikoak izan duten pertsonen artean, ohikoena ez da indarkeria berriro errepikatzea. Osea, hori ikusi beharko genuke oso ongi zeintzuk diren datuak. Gero beste aurreiritzi bat da, genero indarkeria jaso duen emakume batek, gero oso egoera psikologiko txarra izan behar duela, eta ezintasun handia izan behar duela. Eta emakume hauek gero oso funtzionalak dira, zen normalean oso diru gutxirekin ateratzen dira, eta orduan diru atera behar dute, seme-alabak bizi behar dute, zelikatu behar ditu, jantzi, eskola, ez dakiz zer, eta oso ongi erantzuten dute bizitzaren aurrean. Hori zertarako da, berriro erroduntasun hori sortzeko, emakume horrengan. Ez da horren besterako izan, funtzionatzen jarraitzen duzu berdin, edo hobeto inkluso. Segurazki hobeto. Eta indarkeria barrekarrik fisikoa dela, edo irainak oso esplizituak, eta hori ikusi beharko genuke, edo fisikoak, eta ez indarkeria psikologikoa da, emozionala, ekonomikoa, fisikoa, sexuala, giroan oinarritutakoa asko daude, eta hortan zentratzeak bakarrik egiten duena da, beste guztia txikiagotu edo ukatu, eta orduan asko jaisten dira datuak, ez? Eta azkena izango litzateke, emakumeak indarkeria jaso baldin badu zerbait egin duelako dela, ez? Hori oso diskurtso, espero dut gero eta gutxiago entzutea, baina asko entzuten duguna, ez? Hil baldin badu zerbaitengatik izango zen, zerbaitengatik, baina igual ez justifikagarria, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.